Kaixo, hemen dau, Sandi Bitzen, lepo apurtuen hondartzan. Ikusten duzuen hemen dauzen olatu guztiekaz, hor urten nintzen goizeko ordu bietan. Dana iun, hondartza ezagutu barik, eta zuzen joan da, ara heldu nintzen, Molokaira. Amazortzi ordu eta 53 minutu ostean. Korronte pila bat izan dituen kontra, itsaso gogorra, olatuak, gogorra egin zitzaidan. Baina lortu nuen. Bueno, egin da. Eta badakizu zer daukadan horratxean? Kokoa kraterra. Ikusten duzu hor dago kokoa kraterra. Eta hemen inguruan, nor topatu behar nagoen ba. Hor ugerrean nengola, kai topatu nuen. Horre ibiltzen zen, poliki. Eta bere koloreak, uraren koloreak ziren. Argitik, ilunera. Eta eguzki izpietan ere isladatzen zen. Orduen ere, lortuta erronka eta kai ere aurkituta.